bildu garela, bada aipatu beharra, gure kantuaz erakutsiaz izugarrizko indarra. Ta arabarra izango dugu, oraintze talde izarra, handik ekarri dugun zeozer, kantatzea ez da txarra. Gaur arabarrok ere kantuak onaino gaitu mugitu. Jakina honek egiten gaitu sendatu eta bizitu. Modu hobean zazpikaleak ezin litezke alaitu, eta onena kantuak zazpi probintziak batu gaitu.